Gaurkoan Oiartzunera etorri gera, makil jokoa elkartea ezagutzeko asmoarekin. Bertako kideak, aintzinako ofizioa omen den makil borrokan trebatzen aritzen dira. Goazen gehiago ezagutzea. Bueno, hemen gaude Iñakirekin, makil jokoa elkarteko zuzendaria da bera, eta saiguzu Iñaki, zer da makil jokoa? Ikusten duzun bezala makilakin borrokatzeko sistema bat. Osea, beste ideari printzipioz ez dauka. Da borroka sistema bat, zeure burua babesteko eta beste erasotzeko. Besterik gabe. Eta noiz eta nola sortu zen? Bueno, sortu lehendabiziko arrastoa 1917koa dira. Baezako batailan, eta gane emateu Lehizatik makilkari talde bat juntzala Nafarroko erregeari laguntzea, ezta? Eta gero oso zabaldu egon zen, 19. mende bukaera, 20. mende hasiera arte. Eta beherakada handia egin zuen 1936ko gerraterekin. Anerteko gerra hortan hor beherakada izugarria izan zuen, baina hor puntu hortarte Euskal Herri guztian zabalduta zegoen, leku gehien zuenetan behintzat. Makilarietaz hitz egin diguzu, eta zer da makilari bat edo zer zen beraien funtzioa? Bueno, funtzioa zan bere burua bestea. Izan zekien gero, ezagit, esgrima moduan bestei erakusteko, instrukzioak emateko edo mertzenarioak izan zitezkeen. Baina ni jaso deten arrastoa behintzat da, beren burua eta beren hazienda babesteko erabiltzen zutela. Da, babes sistema bat o defensa personal sistema. Beste zeharik gabe, ezta? Gero, ze erabilpen ematen zioten beste gauza bat da, baina hasiera baten hortako sortu da zen. Zuek nola interesatu zineten makil borrokan? Nola sortu zenuten elkartea? Bueno, gustatzen egun borroka mundua eta aztarna batzuk asaldu ziren makil jokoarenak, eta aztarna horiek gaina kanpoko jendeak eman zizkigun, esan zigun hemen bazela makil joko bat. Gero ja hasi ginen pixka begiratzen, neure tartean, Osabak eta Baserrekoa ditut, eta galdetzen hasi nintzen, eta beraiek esan ziten bazala, holako joku bat. Detaile batzuk eman zizkiaten, eta gero hortik hasi ginen begiratzen. Denbora asko ibili ginen, alde batea eta bestea, eta arrastoak ematen zizkiduten, baina jokoa nola zen ez genduen ikusten. Da azkenean, persona batek esan zigun bera jokoa bazakiela. Edadetua zen, 80 piko urte zeuzkan, eta arek erakusi zigun jokoaren oinarria edo mugimenduak eta makila nola erabili. Eta hortik hasi ginen gu jokatzen. Esan didatenez, makilari askok ez dute aitortu nahi makilari izana, eta orduan zaila izango da maisuak bilatzea. Liburuetatik ere ikasten duzue? Ez, liburuetatik ez zerrez. Pentsa jendeak garai hartan ez zekiela idazten da irakurtzen, da gutxiago liburu bat idazteko ahalmenik ez zeukan, ezta? Orduan dana zen ahozko transmisioa. Eta jendeak klaro ez zuela esan nahi, makilaria normalean izaten ziren kamorristak, ezta? Osea, borrokan egiten zuten, festatak guten ziren, borrokan ibiltzen ziren, tabernatan, etzian San Kristauak, osea, jende alproja xamarra izaten zen, ezta? Eta orduan, bere familiari hori aitortzea, ez da oso gauza, ez dakit, gustatzen zaiena, ezta? Eta gero, beti bildurra izate dute, norbait etorriko ote dan, garai hartan borrokatu nuen personaren bat, o bere semeen bat, eta orduan hori izkutuan gordetzen dute. Orduan, benetan zaila izan da topatzea. Asko ez daude, eta gainera asko horietatik ukatu egiten dizute gehienak, ezta? Eta bat topatzea, konfiantza izatea eta erakustea oso zaila. Badirudi, Sizilian ere badagoela borroka mota bat, Euskaldunan oinarrituta dagoena, ez dala? Behaiek esan ziguten gainera hemen borroka sistema bat zegoela. Behaiek parantza izeneko sistema bat daukate, makilakin gurearen oso antzekoa da. Ez dakit, diferentziak 150 izan lehizke, 170 berdinak ea. Eta behaiek esaten dute oinarria hemen zegoela, ezta? Behaiek izan zuten Sizilian Nafarroko erregin bat, Blanka, Carlos Hirugarrenaren alaba, hau izan zen Oliteko palazioa egin zuen erregea, eta ura Siziliako erregarekin ezkondu zen, area juntzanean, bere bizkartzainak edo makilan jokatzen zegiten, eta haiek zabaldu zuten edo erakutsi zuten, da jendeak oraindik mantentzen dut. Zuek ere Euskaldunaz gain ibiltzen zeate borroka mota hau egiten, trebeak altzeate baita ere labanak eta erabiltzen makilez gain? Bai, bueno, labana esan behar da, danak esatu dutela Euskalduna labana ez zutela erabiltzen, baina hori ez da egia.
osea, labana erabiltzen zen. Ez dugu inor aurkitu orain arte. Orain dela aste bete etorri zitzaidan pertsona bat, eta esan zidan bere aita Baxenafarrekoa zela, eta laban sistema bat zeukan. Eta erakutsi zidan zerbait, eta gainera labana eta errosario batekin borrokatzen zuten. Orduan, errosarioekin blokeatu egiten zuten, labana esartu egiten zuten. Eta oina, aztertuko dugu aber sistema hori zer den, oso interesgarria iruditzen zait. Baina erabiltzen zen labana, gehien bat iparraldean asko, eta erabiltzen zen makila. Hori dudai gabe. Eta, bueno, beste tresna guztiak erabiliko zituzten. Osea, bere burua babesteko edo zer erabiliko zuten. Bai, labana erabiltzen da. Gu labana erabiltzen dugu, baina Siziliarra bezala erabiltzen dugu. Ez, amengoa ez dugu topatu. Bueno, oin ikusiko dugu, aztarna horrek nora eramaten gaitu. Euskal dantzan ere, ohituta gaude makilak erabiltzera, jakin mina daukat, mugimendu horiek euskal dantzakoak makilekin erabiltzen ditugunak, makil burrukan oinarria ote duten. Makila sistema asko zauden. Ni jaso ditut makila oso motzak, gutxura bera 30 cm makila, gero kanako makila esten zaiona, eta da 83-80 cm-koa, hori pasiatzeko makila bat. Gero tamainotako makila, 1,20 m makila, eta gero burua pasatzen zuten makilak bat zauden. Baina ni sistema bat bakarrik jaso dut, baina beste guztiak galdu india. Baina ni bestean nola ziren ez dakit. Arresto matzu baduzko, baina ez dakit. Gure sistema dantzan digan oso diferentea da. Igual hanka movimentua momentu maten nola zerbait ez dakit, antzeko izan dezakete. Baina oinarriz oso diferentea dira. Oso diferentea. Oain, nik hito batzu ikusitut borrokatzen, eta haie bai antza daukatela. Eta hito euskaldunak, Eta hitoa makila sistema badukate, eta beren movimentua bai direla dantzako zenbait movimentu antzeko. Izan daiteke galdutako sistemaren bat izatea hori bezalakoa, baina gurea diferentea. Ezagutuko dezun ere euskal haur literaturan makilak iski izeneko liburu bat bada, bertan protagonistek ostu egin dietenak bueltatzea lortzen du makila batek jipoia emanaz lapurrari. Horrek aldu erlaziorik makilariekin. Makila oso popularra zen, ohandik ere jende asko mendira makilekin jutea. Oin pixkanaga ohitura galtzen nahi da, ez da beste bastoi eramatel dituzten hauekin, baina ni umean itzenen, gaztean itzenen, mundu guztia makila ebiltzen zuen mendirako. Kaleko jendeak bai, makila ebiltzen zuen. Makila nik uste oso geure izan dela. Lagungarri izan da, mendia juteko, lanak egiteko, zuitzetetien gauzak jaisteko eta babesteko ere bai. Orduan, hori literaturan agertzen normala ebiltzen zait. Nik uste erlazio hori badaukala. Zuzenean teknika hori magikoa da, makila magikoa bat gurea ez, eskoekin ibili behar da. Tamalez, nahi honuke behar bakarrik ibiliko alizake, baina ez da ibiltzen.